Mela naiz, eh, azaletik azalera laburmetrai animazioaren zuzendaria. La ba, pelikula e, eh, hasi zen eskuen arteko ba, eta eh, nolabaiteko harreman mota bat eh, irudikatu nahian. Eta, bueno, ba, zieran ba, eskuen harremana bazen zen e, ba, e, gero e, joan da bilakatzen ba, ikusentzunezko e, esaugarriak esploratzeko e, aitzaki modu bat, eh? e, animazioa eskuz egin izan dut, da marrazki analogikoak dira, gero, sa, bueno, bai, marras, bai, eskuz egindako marrazkiak dira, gero e, digitalizazio prozesu baten bidez, ba, animazio digital bat bihurtu direnak, eta ba, bueno, hor harreman bat, non nik lan egiten nuen esku, eskuz, edo eskuekin, e, ba, eskuen inguruan doan e, dagoen e, pieza bat, ez? Eskuen arteko, e, ba, harreman edo ukimenak izan ditzakeen mugak e, ba, edo mugek eksploratzen dute e, ba, gorputz fisikoek e, dituzten ezaugarri eta aratago ba, ere ikusentzunezko mugak, ez? Orduan, bueno, e, ba, soinuaren bitartez eta bueno, aipatu ditudan ba, musketa hoien eta beltzaren bitartez, ba, nahasketa interesgarri bat sortzen dela mugen inguruan.